Euskal Herria Bilduren izenean, gure kezka eta ardura adierazi nahi dugu, azken egunotan hainbat instituzioek eta EAJ alderdiak Guggenheim Urdaibaire Museoaren porrotaren inguruan egiten ari diren adierazpen eta azterketen inguruan. Uste dugu autokritika falta dela eta harrokeria soberan dagoela azterketa horietan. Adibidez, egun hauetan esaten ari dira herriaren aurkotasuna, proiektuaren oposizioa ez dela faktore nagusia izan proiektua alboratzeko. Atzo bertan Bizkaiko aldun nagusiak horrela adierazten zuen elkarrizketa batean. Hau izan daiteke edo gezurra edo egia. Gezurra baldin bada, gezurra esaten ari dira Bizkaiko eta Euskal Herriko gizarteari. Gainera, mundu guztiak ulertzen du bai izan dela faktore nagusia jendearen proiektuarekiko aurkotasuna. Gezurra esaten badute gaizki dago, baina egia baldin bada, aurkotasun zabal hori ez dutela kontutan hartu oso larria izango zen ere, adierazuko zukelako sekulako harrokeria eta agintekeria. Bigarrenik, uste dugu falta izan zaiela autokritika eta hausnarketa. Denok ez ditugu gauza guztiak ondo egiten momentu guztietan. Eta hemen ematen du arazoak banatzen ari direla, denok dauzkagu ardurak, denoi kritikatzen ari dira, baina bere burua horretatik salbu usten dutela. Uste dugu hausnarketa sakonagoa egin behar dutela harrokeriarik gabe. Bizkaia ez da eskenatokia zeinean EAJak bere politikak garatzen dituen. Bizkaitarrok ez garela politiken ikusleak eta herri mugimendua eta EH Bildu ez gaude hemen gobernuek egiten dutela txalotzeko, gure iritzia eta alternatiba plazaratzeko baizik. Eta gainera, azkenik esan nahi dugu, guretzat lehentasuna izango dela datozen hilabeteotan Busturialdearen eta Ordaibaren garapen ekonomikoaren aldeko apostua egitea. Instituzioek entzuketa prozesu bat martxan jarri zuten eta baita ere plan estrategikoa. Ez da sekretu bat, bi ekimen horren helburua batzela museoaren proiektuari zilegitasuna emotea. Baina guk uste dugu, proiektu alboratuta geratu ondoren, Busturialdearen beharrak bere horretan dirautela eta erantzun baten beharrean gaudela. Horregatik Euskal Herria Bilduk hurrengo hilabeteotan artikulatuko ditu dinamikak eskualde horren garapena bultzatzeko. Naturaren errespetutik, bertako biztanleen borondatetik abiatuta eta izaera integral batekin etxebizitzari, garapen ekonomikoari, garapen naturalari eta eskualdearen zerbitzu eta behar guztiak azetzeari begiratuta.